1980ko maiatzaren 17an munduko osasun erakundeak homosexualitatea ezabatu zuen buruko gaixotasunen zerrendatik. Gertaera hori mugarri historiko eta urrats garrantzitsutzat jo dezakegu orain. Sexu orientazioa eta identitatea gure gizartean ematen den aniztasunaren parte bat dela onartzen hasteko. Harrezkero, maiatzaren 17a, LGTBIQ+ pertsonen kontra zuzendutako gorroto eta indarkeria mota guztien aurkako nazioarteko eguna da. Aurrerapauso ugari eman dira legeen bidez pertsona guztien berdintasuna bermatzeko. Hau da, norbanako bakoitzaren sexu orientazioa edo generoa edozein dela ere, herritar guztien eskubideak berdinak izan daitezen bermatzeko. Gizarteak ere, zati handi batean, egin du aurrera zentzu honetan. Zoritxarrez, aurreritziek, uste-ustelek, estereotipoek, gaitzespenak eta gorrotoak bizirrik diraute oraindik hainbat sektore sozialetan. A pesar de los muchos cambios legales y avances sociales conseguidos, muchas personas LGTBI continúan haciendo frente a la discriminación, la estigmatización y la violencia. Como sociedad vasca, nos queda todavía mucho camino para conseguir una igualdad real y efectiva. Los perjuicios, las falsas creencias, los estereotipos, el rechazo y a veces el odio continúan desgraciadamente en el interior de muchos sectores sociales. LGTBI pertsona asko dira oraindik ikusezintasunaren mende bizi direnak. Bere sexu edo genero identitatea eskutatu beharra ikusten dutelarik. Batez ere lesbianak, transexualak, adinekoak edo desgaituak badira. Eta gure hirietako espazio publikoetan, ematen ari den eraso fisikoen gorakadak, agerian uzten du, oraindik ez garela iritsi sexu edo generoen aniztasuna berdintasun egoeran eta diskriminazioarik gabe bizitzeko eta adierazteko askatasun egoerara. La invisibilidad y la ocultación en la que se encuentran muchas personas LGTBI, sobre todo si son lesbianas, transexuales, mayores o personas con discapacidad, o el incremento de agresiones físicas que en la actualidad se están dando en los espacios públicos de nuestras ciudades, evidencia una falta de libertad real para vivir y expresar la diversidad tanto sexual como de género en condiciones de igualdad y de no discriminación. La lucha contra la homofobia, la lesbofobia y la transfobia es una defensa del principio de igualdad, la dignidad y los derechos humanos de todas las personas. La diversidad es nuestra riqueza y todos los esfuerzos que se hagan contra todo tipo de discriminación y violencia hacia las personas LGTBI son un proceso colectivo hacia una sociedad cada día más inclusiva y menos excluyente, más justa y respetuosa, en definitiva, más igualitaria. Helburua argia da. Sexu eta genero aniztasuna aldarrikatzeko politika garatzea. LGTBI kolektiboari eta bere inguru osoari laguntzeko bere helburu nagusia delarik Euskal Hiritargo osoaren berdintasuna bermatzea. Gizabanako bakoitzaren sexu orientazioa eta generoa edozein direla ere, bai eta diskriminaziozko jarrerak ezabatuko dituen gizartea eraikitzeko oinarria finkatzea ere. Orain arte egin dugun bezala, ekinean jarraituko dugu pertsona guztien eskubideak defendatzeko. Eta sustatuko ditugun politika publikoetan bilatuko dugu pertsonak babestea eta diskriminazioaren kontrako neurriak abian jartzea. Gizartearen aniztasuna gure indarra da, bai eta defendatu eta babestu behar dugun balorea ere.